Hauteskunde kanpaina hasi den honetan, helduen igandeko berrian erreparatuko diogu legealdiko ezaugarririk eta berritasunik nabarmenetako bati, Nafarroako aldaketa politiko eta instituzionala. Horretarako, aldaketaren bi ikur nagusiekin mintzatuko gara, alde batetik Nafarroako lehendakari Uxue Barkosekin eta bestetik Iruñeko alkate Joseba Asironekin. Legealdiak eman duen guztia aztertzeko eta etorkizuneko erronkak aletzeko. Horrez gainera, aldaketa ispilu aurrean jarri nahi izan dugu eta hainbat gakotan oinarrituta aztertu nahi izan dugu nola zegoen Nafarroa 2015ean eta nola dagoen gaur egun. Eta bukatzeko, hainbat eragilerekin mintzatu gara, aldaketaren balantzea egiteko. Hori guzti hori heldu den igandeko berrian.